Jonan Zangaiak, orain betetzen hilabete desagertu zutela edo desagertu erantzit zutela. Lehenik eta behin, gure salaketa, bere posizioak gai honetula kontratatu nahi izan. Beraiek egiten dioten gai politikotan parte hartzeko erabakia hartu dute, nahiz eta badakigu beste zerbaitzuak dianean afektatuak nola ez bakarrik parte hartzen baditu eta beste herri beraiek konbokatu egiten dituzten plenuak gauza bat edo beste salatzeko, baina noski beti alde bateko. Eta alde bateko esatuten lehendabiziko reflexioa egin nahi dizut begi bistakoak diren reflexioak, eta hau da, begi bistakoa da erailketa guztiak herri honetan ez diala berdin. Jonan kasuan ikusten dugu nola hemen ere familia sofritzen dago, baina familia eta telebistan ateratzen, familia horrek ez du respaldo instituzional zabalik argintzat, eta familia horrek nolatzen bizateko bizila bere aldetik eraman behar du, edo noski herritarren laguntzak ezbaitu nahi bat badu Jonan zaren desagerketaren berri izan, ez dagolako inongo kolaborazioikan instituzionaldetik. Zergatikan, begi bistakoa da, estatu aparatuen implikazioa gertakizun honetan. Bestela gaiago ez ditzakelako hain isilikan egongo. Noizbait, etako militante bat desagertzen bada edo bistatik agartzen badu poliziak, lasai egon inalakingo ditula eta behar den despliege guztiak ingo ditula harrapatzeko. Baina kasu honetan ez daulako despliegeik egondu eta ez da inolako polizian alako lanik izan. Zergatik noski beraiek badakitelako zegertatu, baina Jonan zari. Begi bistakoa dare, zer bilatzen duen estatu errepresio honekin. Azken urtetan bizitzen nahian errepresio gorakada honek, eta segurazki Jonan zan kasua izango da errepresio horren erakusleikan gordinera, ezkerra bertzalearen iniziatiba moztea dela. Bai kale mailan, bai instituzional mailan eta barretan. Iniziatiba guztiak moztea da estatuak errepresioarekin lortu nahi duena. Baina, beti ezkerra bertzalean izan du indarra eta izango du errepresioetatik aurrea bere iniziatiba politikoak eramateko. Eta noski, orain, martxan jartzea goaztena, izango da garrantzitsuenetako bat, azken urtetan Euskal Herrian ematen dena, emango den iniziatibaik garrantzitsua. Gaur hemen mozioa planteatzen da presoen borrokaldiarekin batera. Baita ere, presoek lehen esan dugun errepresio hori gaindituz, berriro eta iniziatiba berri bat martxan jarri dutelako denak dakigun bezala eta aste honetan batez ere Jonan zaren egoera salatu nahi delako. Eta azkenikan beste galdera bat ingo nahi gaur hemen ez daudenarik. Eta da, Aralar eta PNV Rubalkabarekin biltzen dianean Madrilen, ea Rubalkabari galdetzen dioten mundu baino. Inorrek ez daki bilera horietan ze tratatzen dute, baina seguru nago gai hau dela mai gainen egon. Bestela ez ditzatek eta biltzea ere joan. Orduan represioekin utziko nuke batek izikan edo hartu nahi baduko da.